3 egunetan Gernika lumotarrek tokiko energia komunitateek nola funtzionatzen duten ikasteko aukera izango dute. Karabana delakoaren bitartez. Ekimen honi buruzko xehetasunak eman dituzte Goizane Laizeka, San Fidel ikastolako arduradunak eta Maria Uribe Gernika lumoko ingurumen zinegotzia. Nik apurtxue kontekotxuet ikastolatik zelan sortu dan ideia hau eta ze helburugaz, ezta? Hasi ginen, badakizu Europatik datozen garapen iraunkorreko helburuak direla eta zelan landu daikegu guk ikastolan, ezta? Da orduen, horren hausnarketa bat eitzen, pentsa gendun, importanti esala eskola, gure ikastola, konkretuki San Fidel ikastola, izatea iniziatiba honen bultzatzaile bat eta eragile bat, ez? Gure ikasleei bebai eta gure familiei adibide gisa aurkeztu bigara. Eta orduen, beste eskola batxutako iniziatiba bat ezagutute, jarri ginen kontaktuen edirren horregaz, eta apurtxu beten gendu nahi zen zen, eurekaz kontaktatu ikusi. Guk dekogula ikastolan teiatu bet erabiltzen ez dana, eta ia zelan jarri genkien hori Gernikako herritarren zerbitzura bebai, ez? Bai gure ikasleen zerbitzura, familien zerbitzura, baina bai Gernikan ia eragine euki alban. Eta orduen eurekaz kontaktuen ipini eta erabaki gendun gure kiroldegiko teiatu erabili barik dauela, orientazioa dena dekola, eta bertan eguzki plaka batzuk ipini geinke esala, herritarren zerbitzura ipintzeko. Eta hori, gure helburu nagusi izen da, alde batetik, garapen iraunkorreko helburuak direla eta horren inguruen apurtxu bet ikasle ikaslan egin, familiz ikaslan egin, eta gero dakigun hori eta egin aldogun hori herritarren zerbitzura jarri alba dugu, bikain, ez? Eta hortik sortu zen apurtxu bat ideia, eta hori da egingo duguna, ez? Gure ikastolan plaka batzuk ipini, eguzki plaka batzuk ipini, eta bertatik sortzen den energia, Gerniken gure ikastola inguruko herritarrek erabili aldabe, eta holan bebai, garapen iraunkorreko helburu horrek, betetzeko. Denok dakigu klima aldaketaren ondorioak eragiten diren arazo larriak, muturreko fenomeno meteorologikoak, uholdeak, lehorteak, beroboladak, azkenengo hilabete hontan jaso dugun beroak. Horren ondorioz, osasun arazoak sortzen dira, biodibertsitatearen galera eta kalte ekonomiko handiak sortzen dira. Horregaitik guztiagaitik, gutako bakoitzak gure aletxoa jarri behar dugu klima aldaketaren ondorio arintzeko. Eta landu dezakegun ildoetako bat, energia berriztagarriak erabiltzea da. Aurkeztu berri diguten proiektua, etxe bizitzan kontsumitzeko eguzki energia erabiltzeko jarraitu beharreko adibide bat da. Hori dela eta Gernika lumoko udalak kulturetzearen bitartez proiektu honetan parte bat izatea nahi dugu. Gernika lumoko udalaren partaidetza bikoitza izango da. Alde batetik, energia komunitatearen kide bat izango gara. Eta holantzik, kulturetzeko energia konsumo elektrikoak San Fidelen energia berriztagarriagaz beteko dira. Baina beste aldetik, eta igual da alde bereziena da, udalak aprobetsatuko dugu San Fidelek emoten dozkun aukera, proiektu oso berezia martxan jartzeko. Eta da hezkuntza eta sensibilizazioak akzioak martxan jartzeko. Proiektu honen helburua da administrazioaren politikak izatie eredu bat biztanle guztientzat. Eta Gernika kulturetzeak dekon proiektua Europako finanziazioa dekon. 4 urteko proiektua izango da, eta berri gehiago edukiko duzue oraindik aurrera. Ziur nago, klima aldaketaren ondoriak arintzeko elkarlana beharrezkoa dela, eta gaur aurkeztu dugun proiektua oso eredu polita da. Segi dezagun proiektu eta bideo honetan, eta berriro mila esker denak.